eso se arregla paso tu code, ¿vale? En Zoom. Vale, Quevedo, Fontal. Irati, Alights. Vamos a audete, a ver. Anellona. Sara. Nabil, a ver, Nabil, banago, zuen Instagrameko kontuak apuntatzen, ze ostiralean, kaixo Adri, ostiralean, kaixo Amaiur, egun guztioi, ostiralean egingo dut bideodeia zuekin, bale, binaka, orduan egingo dut bideodeia zuekin, zuen orduan, bioge orduan, eta egingo dugu pizka eta azterketa, 7-8 garren gaiko azterketa, bale? Bai? Orduan, behin jakitu, Irati Angulo, bale? Orain, afrika.marcos, kaizo, afrika.marcos, Alaiz Bermejo. Beraz, egingo dut bideodeia zuekin ostiralean biogeo orduan, bale? Hasiko naiz ordenean, berez, adiegon, bale? Nola izango da? Nabil, banago esaten, entzun, mesedez. Egingo dut bideodei bat, bale? Binaka, eta komentatuko dut zuekin pizka bat gaia, eta bueno, badago, bale? Beraz, lasai. Lehenengo mailakoak zaudete hor konektatzen, mesedez isilik, bale? Hau, irugarren DBH-erako da. Irugarren DBH-eko klase bat izango da, beraz, isilik. Ba, papeles, ez, bideo deibidez, bale? Itzengo zuekin. Arrate ez dago? Mark Fernandez Berandu. Fernandez Markel Fernandez. Nandez. Kaixo, arrate ez dago orduan. Dani? Ez, bale. Eder? Ah, arrate, barkatu. Bale, arrate. Eder? Ai, Iban, norbaite erantzuko dio, Iban? Ni zen galderak sartuko diren? Pues no se, no se jo. Arrate apuntatuta. Laura, hortik zaude? Laura, ja, baina reptiliano horrek, ekaitz, esaiozu, meiak bidari dizkio dara bere amari, eta ez dakit ez dit, ordenagailua izango du ez da. Bale, beraz, Laura Elosua, bale. Eder ez dago, ez? Peio bai, Fontal. Libe? Libe, Unai. Itxen pizka bat, txikitxoa botadu bere gozaria. Minutu bat. A ver. Bueno, gauza hauek gertatzen dira, bale? Libe? Bai, Libe García, bale. Nago zuen hori kopiatzen, bale? Ostiralean, ba hori, zuekin bideodeia egiteko. Jo, se ha dormido, pues tiene valor, eh? Se amaika terditan, tela, tela, tela. Unai? Ez dago. Ainize? Ere ez, bale. Beraz, Dani, Unai, Ainize, Jone, hortik zaude? Ez dut ikusi zaitu dala. Sara, Basaude, Nabilbe bai, Mara ez dago, Iban bai, Adri bai, Amaiur,
Amaiur eta Lucía falta zait, Amaiur hortik. Amaiur, Lucía. Te va petao. Vale, Jonah 567. Bai, bai, ikusi dut. Amaiur falta zait, Amaiur hortik zaude. Lucía, bai. Vale, Amaiur. Bueno, ba, ziko naiz, vale? Gaurko klasea, oso... Lucía Russo. Oso erreza izango da, vale? Ikusi dituzue, ja bideok igo ditu dala, eta oso, oso, oso gai erreza da, vale? Beraz, modu berean landuko dugu. Galderak bidali dizkizuet, ja da, batzuk bidali dizkidazue erantzun da, ikusten dute ongi dauden, ze batzuk edo arkatzez, edo pizkat gainetik erantzun duzu, Oiek dira nire tximinoak. Eta orduan, bai, bai, be, Adri, betiko moduan, 9. galdera, ba, gmailetik bidali, bale? Betiko moduan, eta bideoak dituzue disponible, bai, YouTubeen, bai, Instagramen, ba, hori pizkat birpaso egiteko, YouTubekoa, badago bideo bat desberdina dela, ba, iraupena handiagoa duela, baina Instagramen ez du, ez zidan onartzen, eta orduan botxago bat sartu behar izan dut, bale? Eta, bueno, printzipioz, Dani falta da, Eder bebai, Unai, bebai, Ainize, Jone badago, Sara badago, Nabil badago, Mara ez, Iban bai, Adri bai, Amaiur bai, Lucia bai, Ane bai, hasiko naiz, bale? Oso klase erresa. Orduan, hasiko naiz, 9. gaiarekin, bale? Bai? June, June zu bai zara 3. mailakoa, ez da? Baina zara nire klasikoa. Unai badaki konektatuta egon behar duela, edo lotan egongo da, ze... Vamos, erliebe eta kanpo prozesu geologikoak, bueno. 149, bertan ikusiko duguna, ba, 149, bat, bos, 9, bale? Bai? Peio, bakarrik ikusitut 7 eta 8koak, 9koak ez, eh? Bigiratuko dut berriro. Claro, kontrolan ba hori, esan izuena klasean. Landuko ditugu zuek egindako galderak, gehiagorik ez, bale? A ber... Ekarriko ditutzi binoa, porque si no... Ke pasa aki? Vale. Utsi, emaio superritzi, vale? Venga, gur. Barkatu. Hala, ya está, definitiva. Marras una jarrita. Joe, lasai peio, ikusi dut zure korreoa, vale? Bueno, azterketa nola izango da, ba, esan dut, vale? Zuei galdera batzuk bidali dizkizue, pizkat landu behar izan dituzue, denbora izan duzue horretarako, bai? Ez dakit zenbat aste. Beraz, galdera horiei buruz, galdera hori buruz itzaingo dugu pizka bat, bale? Osea, lasaiz itzaingo dugu eure buruz, ere ulertu duzuen, bale? Beraz, adi, abisatzen dut, egingo dut zuekin bideodeia, ba hori. Dani, Eder, eta Unai, eta Jone, osea, Jone ez barkatu. Mara, ba, eurei esan, bale? Jarriko dut Instagramean eta e-mail bidez. Vale, utxiame. Dale, ala. Hemen garatuko zara? Ba, izilik, eh? Ba, itxali telebista, mazedez. Itxali telebista. Itxali telebista, klik. Venga. Vale. Bueno, si da tiempo, si. Binaka, bai. Bai. Berazuek, egon lasai, etxean birpasatzen... Eta nik egongo naiz zue Eder berandu, tio. Eta nik egongo naiz Eder Diegez.
Egongo naiz, zuei deika, bale? Bai? Bueno, ziko naiz. Orduan, erliebe eta kanpo prozesu geologikoak, egunda, berrogeita emeretzi. Eta orduan, bertan zer ikusiko dugu, bueno, ikusi duzu eia, lurreko erliebea nola modelatzen den ikusiko dugu pizka bat, nola atmosfera eta biosferaren, lana funtsezkoa den, eta pizkat lurzoruaren zorrera, bai? Eta erliebearen adierazpena, bale? Bai? Pizka bat adierazpena, nola mapa topografiko eta zestrakurben bitartez, nola egingo dugu erliebea, bai? Bale, baseko naiz, bale. Ikusiko duzue, ez dudala dena irakurriko. Ze ikusten baduzue, puntu bakoitzean, izugarrizko txapada, horretaz aparte, badaude... badaude nolabaiteko hitz klabeak eta, bale, eta nahi baduzue, ba, ora puntatu nik esaten dudana, eta listo. Dena den, dauzkazu hori galderak eginda, orduan, bada, bale? Vamos a hacer pirlado, zer da hori, peio, ez dut ulertzen. Bueno, lurreko erliebeak eta agente geologikoak, bale, banago lanean, bale? Bale, orduan, claro, horretan nago birpaso egiten ja ostiralerako, bale? Venga, ba, lurreko erliebea eta agente geologikoak. Hala, tori. Bueno, hor daukazue, orduan joango naiz, bigarren parrafora direktamente, bale? Kontinenteetan ordoki handiak daude, bale? Mendi handiak daude. Aitzarte estu eta sakonak. Malda txikiko hegalak, dituzte muinoak, bale? Menditxoak, labar vertikalak, eta ezin konta hala erliebe forma, bale? Beraz, erliebe forma hori, izbeltzean ikusten duzuena, bale? Direktamente agente geologikoek izango dute izugarrizko eragina erliebe forma horretan, bale? Eta hor jartzen du agente geologikoak eta justu azpian. Fluido batzuk dira agente geologikoak. Eske... Aizea, urlasterra, kurkorrontea, poliki-poliki leku aldatzen den izautze bloke bat. Agente geologikoak oitzak modu jakin batean modelatzen ditu lurrazala. Eta horregatik, naiz eta agentea desagertu, erliebe unitate bakoitza, zer agentek modelatzen duten hauteman daiteke, bale? Beraz, hor ikusten duzuen argazkian adibidez, zer agentek modelatuko du? Ba, argi eta garbi ikusten duzue, horazpian, aitzorrek, edo, arkaitzorrek, izugarrizko higadura... Ez, bakarrik zazpi sortzi ekaitz. Zazpi sortzi ekaitz. Konbo, esto no entra. Hau ez, manago bederatzean, hori gia ikitzen godugu, bale? Gogoratu, gaioretako galderak jarri dute pe moduan aste santua eta gero, orduan aste santua eta gero, nire ustez aste hori ere geratu behar izango dugu etxean, eta orduan, aste horretan gauza bera egingo dut, bale? Ostiralean deituko dizuet eta honi buruz hitz egingo dugu pizka bat, bale? Bitartean beste gaiak landuko ditugu. Arazorik ez oso ondo goaz gaitegiarekin eta bueno, ba, lasai egon, bale? Orduan, fluido batzuk dira, agente geologiko bakoitzak modu batean modelatzen du lurrazala. Bueno, hori esan dugu, bale? Eta prozesu hori guztien bitartez gertatzen da erliberen modelaketa. Nengoen esaten, ikusten baduzu arkaitz hori super desgastatuta dagoela. Higadura nork sortu du? Higadura nork sortu du, ba, hori ikusten duzuen ondartza horretan, edo ondartza horrek sortzen dituen olatuak, bale? Arkaitz horren kontra jotzean desgastatu digatu egin ditu, bale? Jo, Nabil, behitu gauza bat, teoria nagoen baten, bale? Os tenéis que grabar la cara, ez, bideodei baten bidez. Jarri behar duzu bideodeia, bale? Nahi baduzu gero, norbaitek arazoak baditu, frogatuko dute eurekin, bale? Eta bideodei bidez, zuek onatutuko zaret eta ni ikusten hau zuen moduan orain, ni ikusiko zaituztet, bale? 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 Ja, bale, ja, bale. Nola jarriko duan nota, ba, ikusiko dutea nork galderak egin dituen, nork galderak ikasi dituen, eta nork ez horrela, simplea, bale? Unai, berandu, oso, oso, berandu. Unai 07. Berandu. Berandu. Bale? Orduan, ba hori. Orduan, eguzkitik lurrei izten den energia. Bale?
Eguzkite lurrera, bat, sei, bat. Hor jartzen du, bale? Etengabe, energia kantitate handi bat iristen da eguzkitik lurrera, gogoratu, berotegi efektua, bale, edo beretxe globala. Argi erradiazioa, horretaz hitz egin dugu, esan nahi dut, bale? Orduan, lurzoruak argi erradiazioaren zati bat zurgatzen du, bai? Eta gainerakoa islatu, errebotatu egiten du, bale? Orduan, segertatzen da, zurgatutako beroarekin lurrazalak zurgatzen du eta transformatzen da edo aprobetsatzen da energia termiko gisa, bale? Orduan, gogoratu eguzkitik iristen den energia banaketa irregularra dagola, bale? Evidentemente, zona ekuatorialetik eta tropikaletik energia termiko gehiago pilatzen dute, bale? Poloak baino. Zergatik, ba, klabea dago errotazio ardatza, gogoratu errotazio ardatza pizkat inklinatuta dagoela lurrean, bale? Eta orduan, zona polarretak erradiazioak zeharka jasotzen direnez, eta zona ekuatorial eta tropikaletan perpendikularki jasotzen direnez, orduan, energia handiago iritziko da lurzorura zona tropikalen kasuan, eta energi gutxiago helduko da zona polar horietara. Bale? Bai, dudarik? Dudarik? Bai. Bueno, hirugarren puntua, 162. orrialdean, bale? Emango dugu horrela teoria pizkat azkar, eta gero etxengo dute zuekin, eta pista, amaitu dugu klasea, bale? Ez dakit gelditu dira hori komentarioak, ez dakit adiz zaudete, ni jarraituko, bale? Atmosferaren eta hidrosferaren dinamika, bale? No zer, Pello Fontan, zer ez duzu lertu. Zer ez duzu lertu. Jarraitzen dut, gero irakurriko dut komentaria. Bale, banago 162. orrialdean. Kontzeptuak supera errazak, ez dago komplikazio horik prinsipioz, bale? Bai, orduan, jarriko dut adibide moduan, ontzi bat, bale? Guai. Espagetia jarri dituzuen oiz baita ontzi batean, bueno, hasiera batean jarri behar duzu ura, ezta? Eta ura hotza egongo da, bai? Orduan, beroan jartzen duzunean, bale? Beroan jartzen duzunean behitu hor argazkia. Ze gertatzen da, beroarekin kontaktuan dauden partikula horiek hotzak dira. Orduan, berotzean, bere dentsitatea jaisten da eta gora joaten dira. Eta orduan, partikula hotzak edo bera doaz, dentsitatea handiagoa dutelako. Berotu eta gora doaz. Horrelako, ibilbide egiten dute, ezta? Horregatik, burbuiak agertzen dira, bale? Momentu guztian, molekulak berotzen ari direlako. Beraz, horregatik, bale? Eta ibilbide horiei lurrazalak gauza bera gertatzen da. Hori izango da, ontzian gertatzen dena, simulazio bat gertatzen da, aire beroa eta aire hotzarekin hori ikusten duzue, bale? Orduan, horiek izango dira hor jartzen duen moduan, bale, konbekzio korronteak. Gero galdetuko didazu, esaten dudanean, partikula edo molekula, parkatu, molekula hotz eta beroen arteko desberdintasuna, bai? Eta orduan, zirkulazio atmosferikoa horrekin erlazionatuta dago, bale? Ze atmosferan ere sortzen dira aire lasterrak edo korronteak, bale? Eta orduan, atmosferan sortzen diren aire korronteak edo lasterrek ekuatoretik poloetara eramango dute aire beroa, bale? Aire beroa ekuatoretik bai poloetara. Eta orduan, horrela sortuko da, beitu. Ekuatoretik poloetara aire beroa joango da, eta poloetik ekuatorera ze motatako airea joango da. Obviamente, poloetatik ekuatorea aire hotza. Osuena algo? Ontziarekin gertatzen zen gauza bera, bale? Orduan, azkenean temperatura aldaketa horiei esker, aire hotza, aire beroa, aire hotza, aire beroa, aizea sortuko da. Ulertzen duzu pizkat kontzeptua? Lehen konbekzio korronteak azaldu dugun modu berean sortuko dira aizeak. Zergatik, temperatura aldaketa edo alde horriei esker. Bale? Gogoratu, poloetatik ekuatorera aire hotza, obviamente, eta ekuatoretik poloetara aire beroa. Gauza bera betetzen. Ulertu duzue?
Orduan hori ikusten duzu, ba, azkeneko kontzeptu adierazgarria izango da, ba, klima zona, bale? Zer izango dira klima zona? Klima zonak, ba, aire masak elkarukitzen dutenean, bale, justu zona horretan berezko klima bat sortuko da, bale? Eta horri daituko diogu klima zona. Bai, arazorik, ez. Bale, munduan zazpi klima zona bereiztuko ditugu, eta hor dauzko azue, nola euren artean aire masak latitudea, bai, latitudea, eta klima zona kombinatuz, ba, nola baiteko ezaugarriak, bale, sortzen dira ezaugarri bereizgarriak eta hor dituzue, bai? Bai? Orduan gero, jarraituko dugu ur zikloarekin, bale? Uraren zikloa, ja buruz dakizue, hau da, ozeanoa intzira, ibaietatik ura zer gertatzen da, lurrundu egiten da, odeietara doa, bertan kondentsatu, prezipitazio moduan erortzen da, bai, prezipitazioak ez da bakarrik euria, baizik eta lurra be bai, kaskabarra, gogoratu, eta azkenean, ba, ziklo hori, urak, azkenean beste agente geologiko bat da, bale? Orduan, gogoratu, garrantzitsuena da, uraren zikloak eguzkia behar duela funtzionatzeko, berezko, oza, funtzeskoa da, bale? Eta, ba hori, odeiak sortzen dira, odeien prezipitazioak sortzen dira, eta pilatutako urak, gogoratu edo mendian, edo euriak, euriak sortzean pilatutako urak, joaten dira ozeanotara, bale? Beraz, gutxi gehiago atal honetan, bale, ba, erliebe unitateetaz ari garenean gogoratu behar dugula, ba, azkenean agente geologiko batzuk parte hartzen dutela, bale? Orduan beste agente geologiko batzuk ere lanean ari dira, adibidez ibaiak, glasiarrak eta lurpeko ura, bai? Eta hor daukazue pizkat marraskitsoa, bai? Bale? Orduan gero daukagu meteorizazioa, bale? Meteorizazioa dagoela 164. orrialdean. Hor ez dator, ez zait gustatzen hor agertzen den definizioa eta bideoetan beste bat eman du. Niri lagundu, ez dakit, meteorizazio ulertzera ba, lagundu dit pizka bat. Meteorizazioa da, harri bat, bale? Imaginatu, atmosfera, hidrosfera eta biosferarekin kontaktuan jartzean izaten dituen eraldaketak, bale? Gogoratzen dut, atmosfera da, lurra inguratzen duen gaz geruza, bale? Hidrosfera, lurran dagoen ur geruza, ur guztia, bale? Hau da, ur kontinentala, glasiarrak gogoratzen dut, bai? Ozeanoak, ibaiak eta bar. Eta biosfera dira izaki bizidunak. Beraz, euren arte, osea, biosfera, atmosfera eta hidrosfera arteko interakzioak harri hori eraldatuko dute. Bai? Ulertzen duzu? Bai? Orduan, ja jarriko naiz bigarren parrafoan, bale? Meteorizazioaren adibideak dira, bueno, ez, meteorizazioaren adibideak azalduko ditugu, bale? Orduan, harriak eraldatuko dira, eta horren ondorioz, hautzi eta disgregatu, bale? Solte geratuko dira, bale? Eta orduan, hiru meteorizazio mota daude. Gero zuek investigatu ditzakezue gehiago, bale? Osea, adibide bakoitzaren barnean, adibide gehiago, bale? Beraz, meteorizazio fisiko edo mekanikoa oso erreza izango da, bale? Imaginatu, jartzen du esfortzu batek, harri batean eragina duenean gertatzen da prozesu hau. Ikusten duzu zirrikitu hori, hori izango da poloetan, ez da? Ba, zirrikitu hori ura sartzen da. Temperatura jaistean, 0 azpitik, ur hori izosten da. Eta orduan, ura izostean volumena handitzen du, ez? Eta harri hori sartatzen du, da, bale? Eta puskatzen du. Ba, hori izango da meteorizazio fisikoa, bai? Meteorizazio kimiko azkenean da, erreakzio kimikoen bidez, harriak eraldatuko dira, bale? Adio gombe hartu zu klasetan, bale? Urrengoan, edo direktamente, ez hartu, bale? Berandu sartu zara, eta gainera jiji jaja, ez. Bai? Orduan, erreakzio kimikoen ondorioz gertatzen da, adibidez oksidazio eta karbonatazioa, bale? Mineralak dituzten osagaien arabera, erreakzio kimikoen bidez, eraldaketak jasaten dituzte, bale?
Nabil parida bat gehiago eta apuntatuko dut. Osea, hemen, azkenean, hemen etxetik zer baloratua dut. Ba, zuen klasean izandako jarrera, zuek lana bidaltzea eta zuek azterketa ongi egitea. Beraz, pizka bat, pentsatzen baduzue, esango duzue, jolin, ba, klasetan txarto portatzen bana izan kual, osea, ez dut gehiagorik esan behar. Bale? Bai, eske... ez dut ulertzen. Nahi duzuena. Ja gero, sorpresak, eta ni oso lasai egongo naiz. Eta orduan, azkenea da meteorizazio biologikoa oso adibide argia daukazu hor, ezta? Izaki bizidunek eragingo dute meteorizazio mota hau. Adibidez, zuhaitzen sustraiak hori ikusten duzuen moduan, harriak puskatzen dituzte, bale? Eta adibidez, lur zizareak bebai, eragingo dute lur zoruan, eta likenak bebai, bale? Gogoratzen dut, likenak direla alga eta onjo arteko harreman simbiotikoa duen organismo bat, bale? Eta gero, azkenengoz daukagu erregolitoa edo detritua. Oian? Bueno, erregolitoa edo detritua zer izango da? Ba, meteorizazioaren ondorioz, harria puskatzaren ondorioz, eklastoak sortuko dira, bale? Pello, la pregunta del millón. No vamos a suspender, hori torkizuna da, orain, eta gaur. Bale, beraz, ez daki segertatuko den eta ni nire lana egitera niraiz. Orduan, izugarrizko esfortzua egiten ari naiz, bi umeekin nagolako hemen momentu honetan ni bakarrik, orduan bakarrik, ez dakit. Norra, egoera hemen nahiko latza da, banago etxean egiten umeak zaintzen eta klaseak prestatzen, eta zuek jiji jaja, beraz, errespetua, ez dut gehiagorik esango. Eta ez daki suspendutuko diren ala ez, bale? Gaur erabakiko da ziur, baina ez dakigu ezer. Beraz, ez dut gehiagorik esango, bale? Saiatuko naiz klasea ematen, eta ulertzen baduzue, okei, ostiralean azterketak egingo ditugu. Bestela, nila ezin dut gehiagorik, bale? Eskerrik asko, zuen atentzioagatik, eta betiko moduan oroar esaten dut, bestei mila esker, nirekiko duzuen errespetuagatik, bale? Orduan, teoria eman nahi dut, bale? Galdera horiek gero. Orduan, meteorizazioa harri hori apurtzean, ba, klastoak sortzen dira, bale? Eta klastoak zer izango dira, tamaina askotako harri zatiak, bale? Orduan, batzutan, hor ikusten duzu marrazki horretan, ordenarik gabe, eskerrik asko, oso ondo, eskerrik asko, ordenarik gabe pilatzen dira, eta orduan pilatzean, metatzean, akumulatzean, hori ikusten duzuen moduan, ba, erregolitoa sortuko da. Bale? Ez, bihar ez da egongo direktua, zuen direktua izango da, azte azkenetan, 11 erditan, bihar, eta etzi, zuen lan egin behar duzue, eta etzi kasu honetan, azterketa egongo da. Bale, Dani Campos... Mega berandu, banago esaten, bueno, Dani, zuri primeiak eltzen ari zaizkizu, suposatzen dut, ze hemen interneta daukazu, badakizu kaldera batzuk entregatu behar zenituela, 7:08 eta orain 9:00. Dani Campos, ostiralean, nago zuen kontuen izenak apuntatzen, ostiralean, ba, ikusi dut, ostiralean azterketa egingo dugulako, bai? Bale? Bueno, orduan, erregolitoarena badago. Orduan, orain itzaingo dugu higadura, garraio eta segmentazioa bat. Dira, hiru kontzeptuak, definizio moduan, bale? Zer da higadura? Mila esker. Higadura izango da, agente geologikoak, detrituak edo harrizatiak hartu, eta... zeudelekutik eramatea da, bale? Eta garraioa, ba, zeudelekutik leku aldatzera, bale? Leku aldatzea barkatu. Eta sedimentazioa gertatuko da, ba, sedimentuak garraiatzen dituen agenteak energia galdu eta daramatzan materialak jalkitzen edo metatzen direnean. Eta justo hori energia galtzen dutenean, ba, metatu egiten dira eta horri arroz sedimentario deituko dio. Orduan, sediment, depende zea agente geologikoak jalkiaratzen unai, ezin dute erantzun, ze joaten zaiz, direktoa joaten zaite, ezin dute erantzun, bale? Konektatu ja, unai.
Bueno, sedimentu bakoitzak sedimentazio jakin bat dauka, bale? Eta txapa guzti hau ikusten da oso oso ongi marrazki horretan, bale? Behitu, ingurune sedimentario basamortuan, obviamente eragile geologikoa izango da haizea. Haizeak, una ezin dut erantzun. Haizeak sortuko ditu egitura berezi horiek, dunak, bale? Ikusten dituzue? Gero hondartzan, agente geologikoa izango da olatuak, bale? Olatuak sortuko dute egitura berezgarri hori dela olatu izurrak, bale? Bai, bioge orduan, Markel. Eta plataforma kontinentalan, bale? Hor, agente geologikoa izango dira itsaskorronteak eta olatuak, bale? Eta hor ikusten duzuen moduan, sedimentazio egiturak izango da estratifikazioa, bale? Bai, estratifikazioa zer da geruzak, ikusten dituzue, bale? Bai, bueno, jarraituko dut, ea, 10 minututan, hau amaituta daukagun. Lurzoruaren formazioa eta fisazioa oso oso erreza da, bale? 166, bai? 166. Orduan, birpaso egiten, bagaude guztiak, prinsipioz, a ber, etxo pizka bat ikusiko dut. Ze batzuk behar bat deskonektatu duzue. Ainize, Mara, besteak bagaude, ezta? Ai. Bale, Unai, hor, Unai. Etxo pizka bat. Unai da, bai, Unai da. Banago begiratzenea konektatuta zaudete ala joan zareten. Bale. Klasikoa da Unai, bai. Orduan, lurzoruaren formazioa da fisazioa. Bueno, lurzoruaren formazioa, lehenengo parrafoa aztu, bale? Zer da, izango da eta fisazioa, bale? Hori da interesatzen zaiguna. Ba, sedimentu batetik lurzoru heldua formatzeko prozesua da. Oso prozesu motela da. Imaginatu lurzorua sortzea oso oso prozesu motela da. Hau da, 100 urte emango dira hori sortzeko, bale? Orduan, harriaren meteorizazioaren ondorioz detritua sortuko da, bale? Eta izaki bizidunak azten direnean hori kolonizatzen, pasuago, aldaketak gertatuko dira konposizioan, bale? Eta orduan lurzoru bihurtuko da, bale? Hor daukazue, konposizioan gertatuko dira aldaketak zergatik, ba, jarduera biologikoaren ondorioz, bale? Eta egituran, bazkenean, euriak, adibidez, elurrak, sustantzia disolbagarriak beheko alderantz eraman alditu, bale? Eta orduan, mantenugai gutxi utziko ditu goian, eta horregatik eraldaketak emango dira, bale? Lurzoruaren formazioan eragina duten faktoreak urrengo horri aldean, esaltatu dut, baina zeo zergatik da? Kariño, ez da entzuten, bale? Ez da entzuten, beraz, izilik, bale? Ez dela joango naiz. Barkatu. Orduan, lurzoruaren formazioan eragina duten faktorea bat izango da klima, adibidez. Imaginatu, klima bero eta ezetan, hobeto eratuko da lurzorua poloetan, baino, bale? Denbora, hori badaki erabaki horra dela, azkenean denbora asko emango da lurzorua eratzeko. Eta gero harri mota, depende, edo segun eta ze harri mota den, ba, harri batzuk obeagoak izango dira edafisaziorako besteak baino, bale? Eta gero, malda, non sortuko da lehoia, eskenen guatiz. Non sortuko da obeto edafisazioa? Non sortuko da? Malda handiko lekutan ala leku lauetan? Ba, obviamente, leku lauetan. Bale? Orduan, joaten ez, joango gara guztiak, 166. orrialdea, eta pizkat prozesua ikustera, baina da oso, oso, oso erreza, bale? Oso erreza. Lehenengo, hori ikusten duzue, harri ama, bale? Jatorrizko harria, harri ama deizango diogu, bale? Hemen ez du inongo momentuan hori esaten, baina ni esaten dizuet, harri ama deitzen dela, bale? Beraz, harri ama hor, ikusten duzue, agente geologikoak meteorizazio fisiko eta kimiko eragiten dute, bale? Eta harriak aldarazten dituzte, bai? Kimikoak, erreakzio kimikoak sortzen direlako, harrien osagai eta euriarekin, bale? Eta fizikoa, bazkenean, harriak eraldaketa bat jasaten dutelako, bale? Gero, lurzoru jaio berriak, ikusten dituzuela urbelak, ba, hasi da lurzoru jaio berria, harria estaltzen, eta bi geruza edo horizonte, ala, horizonte bereizten hasiko dira, bale? Joan komunera, joan komunera.
Vale, eta orduan, ja, gero, izaki bizidunak, zuen apuntatuko dut izen hori. Vale. Izaki bizidunak garatzen hasten direnean, adibidez likienak eta landare belarkarra txikienak dela, ba, lurra txikituko dute eta materia organikoa emango dute, bale? Bai? Eta orduan, azkenik, gero eta landare eta animali gehiagok zonalde hori edo ekosistema okupatu ahala, baina horizonteak nabarmen garatuko dira. Horizonteak zer dira? Ba, lurzoruak izango dituen geruzatxoak, bale? Beti izango ditugu gutxi gora bera definitutako hainbat horizonte, bale? Orduan, lurzoruko horizonteak, ja, 167. orrialdean, ba, berez, lurzoruan bi horizonte egongo dira, A eta B, bale? Baina, agertu daitezke beste batzuetan 0 horizontea eta C horizontea, bale? Orduan, 0 horizontea, hori ikusten duzu egoikoa, orbelak eta gainean pilatzen diren landare eta animali ondarrak osatzen dute, bale? A horizontea justo behekoa edo garbiteketa horizontea, bale, esan dudana, bale? Euria ura iragazten dinean, beherantz filtratzen denean, ura eta gatzak materia disolbagarria beherantz eramaten dute, bale? Eta gero daukagu, B horizontea edo pilaketa horizontea, ba, hor pilatzen dira garbitutako gatzak eta materia organikoak, pilatzen dira goitik filtratutako gauza guztiak, bale? Eta C horizontea izango dugu lehen, C horizontea da, entzun eder, C horizontea da, jatorrizko harria, bale? Harri ama izango da, eta hasieran zegoen harria izango da. Bale? Hori txarto agertzen da hor. Txarto jarrita dago, bale? Ze horizontea da harri ama, beraz, bai ala bai egongo da, hasieratik ager dagoen harria da, harri ama, bale? Bai? Abarkatu, beste batzuk ere aintzat hartzen dira, karo hartzen dela kontuan, lo que pasa que harri ama azkenean hor dagoen harria da, bale? Bai, eskerrik asko. Bai. Bale, beraz, lau kontzeptu horiek, hai korregirlo, ez, hola jartzen da, beste batzuk ere aintzat hartzen dira, bale, se tienen en cuenta otros, bale, nire txartu irakurri dut, zero horizontea eta ze horizontea, ze horizontea azkenean, ez digu ezer, esaten, lursori horri buruz, azkenean, harri ama da. Osa, esango digu, informazio emango digu, baina besteak behatuta informazio gehiago lortu dezakegu, bai? Bueno, azkenengo bi puntuak, lurreko erlieben eragina duten faktoreak, oso, hau ba dela, oso erresa da, bale? Egunda irurogeita sortzi garren horri aldean, bai? Ulertuta horizontena oso erresa da, bale? Orduan, erliebeak informazioa asko emango digu modelatu duten agente geologikoei buruz, bale? Orduan, askotan lurrazaleko harrimotak eta haien antolamenduak nolakoa diren horrelakoak izango dira lurrazalean eratzen diren erliebe formak. Hor ikusten duzu, ba, adibidez, granitoa behitu zelako egitura edo erliebe formak sortuko duen, bale? Kareharriak estratu edo geruzetan antolatuko dira beti, bale? Eta oso okertuta badaude, bagandorrak sortuko dituzte, bai? Eta gero, behitu hor, sumendi baten tximinian osten diren labak, pitoi bat osatzen du sumendia igatzen denean. Ikusten duzu pitoi hain nola marra horiek horrela? Beraz, ikusten duzu azkenean, harriaren osaera, bale? Harri motak, erliebe berezi batekin lotuta egongo dela, bale? Urduan, lehen esan dugu, klimaren eragina erliebean, ba, zona hotzetan, hor jartzen du, zona hotzetan, ba, zerotik berako temperaturak daude lekutan, harrien arraietan edo zirrikituetan pilatuko den ura, erraz, lehen azaldu duguna, bale? Ura pilatzen da, izosten da, eta erraz puskatuko du harria, bale? Bai? Baina klima epel eta euritzuetan berriz, ba, mineralak aldatuko dira, urarekin, bale? Eta, harriak izango dute nolabaiteko partikula desberdinetako nahazkerak, bale? Bai, eta hor ikusten duzue, paisai desberdinak, bale? Hor glasiar bat, han, eta gero azkenean desertua izango duzue, bale? Eta hor ikusten duzue, bean, eta klima lehorreko zona modelaketa bat. Hor da, ikusi duzue Bardenaz, Zaragozan dagoen Bardenaz, bai?
Bai, barkatu, Zaragoza ez, Nafarroan dagoen Bardenaz eta Zaragozako desertu gabe bai, zona alde hori, eta hor, barkatu, form horretako azpiko formak sortuko dira, bale? Zago dira karkabak eta trokarteak horbean dagoena, bale? Ikusten duzue, karkabak eta trokarteak sortuko dira euriteak behitu. Bale. Ba, prezipitazioak eragingo dute behitu zelako erliebe polita eragingo duten hor, bale? Bai? Bai, bai, zerka ez da biba hor dago, da, super polita, bai, Bardenas, bai. Bai? Zaragoza ez Navarra ez, Zaragoza bai dago beste el... Ai, Zaragozako desertuan, zuriz geratu naiz, banago hemen umearekin, nola ditzen da, badago la karrera bat hor. Bueno, banago mila gauzetara barkatu, bale? Baina, beno, jakin, ba, leku horietan, klima lehorreko zonaldetan, ba, zer nolako erliebe bereizgarriak sortzen diren, bale? Zaragoza ez Navarra, ara mentero, nabil. Bai? Eta, bueno, amaituko dugu ja... ez dute entzungo, bale, bai. Azkenean, ba, erliebe adierazpena mapa topografikoak, bale? Honekin amaituko dugu gaia, ikusten duzuek oso gai erreza izango dela, mesedez Zaragozako el... Des, el... Zaragozako... Bueno, ah, bale, que no está, bai, bai, bueno. Gauza da, ba, hori, erlieberen adierazpena. Nola, behin ikusita erliebe, nola adieraziko dugu paper batean, bale? Ba, bueno, mapa topografikoak egin daitezke. Bai, Susara, mapa topografikoak egin daitezke, ba, eta zer dira mapa topografikoak? Ba, lurzoruaren adierazpen murriztuak, bale? Osea, simplifikatuak, bale? Ingurunean interesgarriak diren elementuaren egoeran, egoerak adierazten dutenak, bale? Hirugarren parrafoan jartzen du, hainbat modutan adierazi dezakegu erliebea, hori ikusten duzue, bale, ba, zestrakurben bidez, altitudeko de mapen bidez, eta lurzoruaren eredu digital bidez. Orain teknologia garatu dela, baina bagaude beste maila batean, bale, ja ikusi daiteke, eta zuek ikusi duzue Google Mapsen, osea, ez una pasada, ikusi dezakegu ja lurzoruaren eredu digitala hiru dimentsiotan, bale? Orduan, zestrakurben mapak hor ikusten dituzue, ba, zestrakurben bidez adierazten dugu erliebea, bale? Zestrakurra dira kurbatxo horiek, bale? Orduan, mapa batean hor jartzen du, askotariko elementua jarri ditzakegu, ba, errekak, herriak, bale? Begiratu marrazkia. Zenbat, eta malda handiagoak, zestrakurba edo kurbitaen aietuko distantzia txikiagoa izango da, bale? Eta, orduan, handiagoa izango da, handiagoa izango da bada distantzia, euren arteko distantzia handiago izango da, bale? Orduan, baila bat. Hor ikusten duzue, ba, mapako leiendak azalduko du pizka bat zer esan nahi duten mapa egiterakoan erabilitugu simboloak, ba. Marratxo gorria errepida izango da, urdina ibaia, eta bueno, simbolito hori, ba, herria izango da, bale? Eta gero, ba, hori, super garrantzitsuaren mapa eskala. Mapa eskala adiraziko du zenbat aldiz murriztu dugun mapa ba, adirazten duen errealitatea. Bale? Bale? Jakin, oso garrantzitsua dela, betu hor daukazu hemen dia, eta zestrakurba pizkatore islatuta, zestrakurba bateko puntu guztiak altituden berean daudela, bale? Itxas maiatik distantzia berera, eta bi zestrakurbaren altituden arteko aldea beti diferentzia da beti bera. Hau da, zestrakurbak distantziak ideak direla, bale? Distantzia bera delako, bale? Eta, bueno, gero ikusi dugu, ba, zestrakurben mapak bezalakoak dira, eta altitude bakoitza, altitudeko den mapa barkatu. Ba, kode baten bidez adierazten du, bale? Eta, bueno, azkenengoa, ba, garrantzitsua da. Hor ikusten duzu, Honoluluko lurzoruaren eredu digitala, flipantea, ez da? Hiru dimentsiotan, bale? Hawaien, Oahu uartean, bale? Ba, satelite artifizial batzuek, gogoratu satelite naturala ilargia, eta satelite artifizialen bidez, ba, oso doitasun konkrezioa ondi bidez, neur daitezke lurzoruko puntu baten sartu, oian. Lurzo... Sartu? Beto, ez dakizem aldo gela daude,
Gaur ez dakiz abadez. Iru eta hemen agon behar dute. Orduan, eremu jakin bateko milaka edo milioika puntu neurtzen ditugunean, eremuaren hiru dimentsiotako irudi bat egin dezakegu, bale? Eta orduan, hori izango da lurzoruaren eredu digitala. Bai? Eroriko saio hortz bat. Esklusiba, mundiala. Bale, orain ikusiko dugu, bale? A ber? Hala, bakenduko dugu? Etorriko da Pérez zagutxoa gaur. Etorriko da Pérez? No sé lo que estoy haciendo porque no sé. Vale. Orduan, barkatu, hau desfase bat. Txutxeak ekarriko ditu, bai, Pérez zagutxoak. Beraz, honekin, ai, barkatu, eragozpenen gatik, baina ama izatea eta bi umekin egotea, ba, hau da hau. Horena, dena ulertu bat duzu azkenengo atalean, hau, 8. puntuan garrantzitsua dena, ba, hori mapa topografikoen definizioa, bilatuko dut bideo bat eta ikusiko duzue nola egiten diren zestrakurben movida hauek, bale? Bai, bai, Dani, irakurri, barkatu Dani, irakurri imeiak zelana daukazu, eta akumulatuta gainera. Eta, altitudeko den mapak, por cierto, Dani, zuen gurasoak ere izan dituzte, guraso guztiei bidali diet email bat, ba, nola antolatu dudan, hori klase hauek nola antolatuta ditudan azaltzeko, bale? Eta lurzoruaren eredu digitala, bada pizkat kontzeptuala, bale? Bai, orduan, ja, behin gai hau amaitu dudala, hau da, 9. batzuk ja, galderak bidali dizkidazue, beraz, libre. Urrengo aste azkenean, ez, oraindik klase dago, bai, emango dugu 10. gaia, bale? 10. gaia. Pizka bat. Gainetik, 10. gaia. Bale, eta 10. gaian, ez dakit fijatu zareten, behar bada ez zarete hazi hori galderak egiten, txst! Baina 10. gaiak, 9. puntuan ez dizuet jarri galderarik, bale? Ja bidali dizkizuet 10. gaiko galderak, baina ez dizuet jarri 9. atala, segero aurrerago begira ikusiko dugunez, ez dut gai honetan emango, bale? Eta gutxi gehiago, gogoratzen dut, apuntatu dutala, ditudala zuen Instagrameko kontuen izenak, zertarako ostiralean zerrutan daukagu, a ber, hemen dapa dara ordutegia, zateko fijo, fijisimo, ostiralean 11:30 hasiko naiz batzuk deitzen, bale? Batzuk taldeka deituko dizuet, eta egingo dugu azterketa, bale? Pizka bat, ea zer ikasi duzuen, osea, ez agobiatu, bale? Para cuando hacemos las preguntas del tema 10, irakurri imeia, mesedez. Bale? Bai, irakurri imeia. Irakurri imeia. Sartu dut. Argazki bat egin dut. Sartu dut, azkenengo imeia atzo bidalitakoan jartzen du guztia, bale? Sin prisa, pero sin pausa. Aprobetsatu dut, ja, 10. gaiko kalderak sartzeko. Bale? Jone, lasai ez agobiatu. Gugua badaude motel, oza, no estoy agobiando, Bagaude... Bueno, ba, izena aldatzen badute ez dute biogeo gaindituko, bai? Gorka, ez dakit nor zaren, baina kaizo. Bale, ai, Fernández Markel, kaizo Daniel, ez dira, bueno, suspeditzen badira klaseak, ba, suspedituko dira, baina niri eskatzen didate lan egitea, beraz, erritmo berean jarraitu behar dut lan egiten. Bale, bai, bikoteak egingo ditut nik, bai, Sara, bale? Beraz, ahal baduzue hartu telefonoa eta birritan saiatuko naiz. Ez baduzue hartzen telefonoa, sentitzen dut, baina errekuperaketa egin behar duzue zuzenean, bale? Ze, printzipioz ez badidazu esaten arazorik daukazuela, bihar, zuen ordua da, 11:30, beraz, egon behar duzue disponible biogeon, bale? Eta nola ezin ditudan, azterketa idatziak egin, horrela moldatu behar izango gara, mi esker kariño, bale? Orduan, hau da dagoena, nire aldetik esfortzua, izugarrezko esfortzua nago egiten, zuen aldetik bebai ikusten dut eta oso ondo. Nina, izabatzu da. Eta hori dira nire ikasleak. Klase ematen nago, kariño. Bueno, eta orduan, ai, ama, por favor. Itzaingo dut zuekin, bale? E-mail bat bidaliko dizuet, ea zeo zer esaten duten. Jarraituko dut e-mail bidez, beraz, adi, bale? Boi, me ha ido muy pegado aino. Ez dakit zer den. Nabil, ez dut ulertzen jarri duzuna. Printzipioz, orain jokatuko dugu. Printzipioz ba hori, ostiralean adi diogon, bidali dizuet
Ba, zuen datuak izango dira, gertatu zaizue, bai, unai, 11 terditan, espera un poco. Hori da, hori zara zu, ezta, a ber apuntatu dudana. Ah, karo, unai 07 da, behar bada bestea. Ah, bai, unai 07 da lehenengo maiakoa, uste dut dela Fontal, bai, unai Fontal. Zu zara, a ber, u, na, i, vale. Vale, hori da, zat... vale, orduan, Ba, izke, pentsatu momentu honetan bagaudela guztiak bideo deiak egiten, osea, eta hori esan dute, nire uste dut fake bat dela, bale, zarea eroriko dela. Nire ustez, izugarrizko teknologia dago garatuta, eta ez da, baina pentsa gu gauden moduan munduan dagoela, osea, mundu guztia dago momentu honetan konektatuta. Bai, ze hemen nago, aurreko klaseak eman ditut beste logelatik, ba, nago routerra daukat hemen, beraz, uste dut, ez dakit, berrodari arazo izango da, baina printzipioz, bale, beraz, ostiralean, bai, zuen izenak apuntatu ditut, itzaingo dugu hori eta azterketa egingo dizuet, eta printzipioz nire aldetik badago, zelan zaudete klasean, kanal de YouTube ebeitu, jarri dut Instagramean, nire Instagramean sartzen bazara, badago hor linka, direktamente klok, sartzen duzu, egiten duzu horrela txamarrarekin, eta joaten zara nire YouTube kanalera. Bertan badaude bideoak, denak ordenatutak, eta lehenengo maiakak hirugarren maiakoak. Osea, Instagramean ere sartu ditut, baina hor dauzkazue, ba, beste publikazio gabe, direktamente bideo guztiak eta atal bakoitzarekin, bale? Ni ere ez dut usten, ez dut uste, de repente teknologia eroriko derek. Behar bada, hacker bat egongo da hor guztia fastidiatzeko nahian, baina nire ustez egon behar du dena, prez, ba, aurrera jarraizeko, bale? Agobiatuta zaudete klasean, ba, etxean barkatu baino ulertzen dut. Lehenengo maila izaten dut dena, beti irribarre batekin. Guztiak hau da agobiatuta gurasoak, familiak, eta bar. Eta gainera batzuk oraindik lanera joan behar dute. Beraz, gogorragoa egingo zaie mobidau, bai? Eta hori, eraman egoera hau aldu zuen oberen, etxean lagundu, saiatu etxerako lanak egiten, ze karo, pena bat da, ze batzuk ez dizkia da zue bidali galderak, eta hori eta nik ebaluatu egin behar dizuet. Beraz, niretzako oso saia da ikustea batzuk ezaretela konektatu, edo beran duzua zela, edo ez dituzuela gauzak entregatu, bai, orduan, pizkat... kontuan izan esaten dudana, animatu, ostiralean itzen godu zuekin, eta mila esker hemen egoteagatik, bale? Printzipioz dudarik ez? Bai? Bai, printzipioz dudarik ez? Horrela utzeko dugu orduan? Ez ordu da? Pasatu da ordua bolando. Bai, pasatu da. Nabil, begiratu, joga, hori galdetzen dira zuenean, behitu ze erreza den, gmail, enviados, enoa.delcampo@beurkobehatzi.com, bale? Beraz, begiratu, bidali dira zuen, bale, zuek badak ezue, bidali dira zuen ala ez, kogoratu, eta behar badaz duzue guran, baina 100 ikasle ditut, eta imaginatu zenbat email sortzen zizkidan egunero, ikasle eta gurasoekin, osea, imagina, gurasoak bidalita, ikasleak bidalita, ez dakiz zenbat email, eta nire ordutegia gogoratzen dut dela agurane. Koizeko sortzetatik, ba, ordu bietara, bai, ordu biak eta la ordenetara, eta banago, erantzuten, eta zuen izuek ikusi duzue, gaueko ordu batetan, erantzu dizkizue dala imeiak, ordu bietan, goizez, arratsaldez, larun bat eta igandetan, beraz, pazientzia pizka bat. Fernandez, bai, bideoiamada bat egingo dizut ostiralean, egongo zarete zuek bideoan, bale? Ekaiz, bai. Orain bai, ez? Ha sido un placer, sí, bitu. Espera, que me quito el cuchillo. Una broma. Niretzako be bai. Ni uste dut zergatik ez duzu egiten Classroom, nahiago duzu Classroom egitea? Ba, aurreko urteetan ikasle guztiak esaten ziaten, "Jo, eske tengo mogollón de Classroom, tengo mogollón de Classroom." Ba, beste Classroom bat ez jartzeagatik zuei. Berdin zaizue. Berdin zain nahi baduzue Classrooma jardiko dut. Zuek ikusi, niri berdin zain, baina zuek ikusi, bale? Niretzako, uste dut, ja, nahiko lan daukazuela, bai, mejor esa movida, Classroom. Bale, nahiko daukazuela dituzuen lanekin, eta hori, bale? Bale.
Bueno, hitz egingo dugu, bale? Ostiralean hitz egingo dugu. Bai, tapakarrik, azkenean zueden etxerako lanak argazki egin eta bidali. Ez dago gehiagorik, bale? Bai, niri gauza bat gertatzen zait. Bai, baina begiratu behar dituzue, bale? Buelta bat emango diot eta, bueno, hitz egingo dugu, bale? Ostiralean azterketa egingo dugu, bai? Agur, agur. Ai, me cago la leche, atera. Agur.